ziza. Ze gutarrak, adi, hasi da erronkaren gaua. Aitor eta Txurru, zatozen mesedez. Ea nola egiten dugun hau fundamentuz. Nere eskubitara daukat. Enararen bihotza lapurtu duen pelotaria. Euskal Herriko melokotoirik famatuenak dituen mutilkatxarroa, bihotz beroa, Bilabonatik, Artzai! Eta beste aldean nere ezkerretara, Naomi Jeloskor jarri duen surflaria. Ordenaren eta garbiketaren maniatikoa. Kamomila biktim esaten diote, bera da, Maiabiako ligoia, Txurru! Aitor Ormazabal, Bilabonako morroia. A ver, atentzionen. Zendakat nire eskubin Txurru handia, oso ausarta, azita dago, baina ez da gauzat proposatu nahi diot. Erronka bat, a ver, zer zaizun. Nire aurka, pultsu bat, irabazte maia izut, zu nire morroi guztu zen. Hain indartxoa da, hain beste dati, dena, el puto amo da. A ver. Gauza bat, morroia, lau orduako. Lau ordu. Galduko dituzte lau ordu. Morroia ez ezate bakarri matxito egiteko Euskal Herri osoan Serio. Atzea. Egaitor! Ahí va, Txurru! Gorri da jarri. Txurru! Aitorra dakan bezuak ere, zate jo pulso gautatzeko bestiak, bat eske, ikiztatu lertzen dio. Puta tramposo! Merezitako garaipena izan da. Kamole birasko baino? Pakete. Txurru! Guaize! Aurrekerik, Oa eskerrak ine bazku, Fonduan bazekian galdu zela pultxoa zertako sartua joku. 5 minutu hartzezkizu, mosa betxo horre mateko. Nahi zeren hasi. Dela jateko. Baina, konfira feliz dut. Aitor eta Txurru, Txurru eta Aitorra izue. Parez pare, aurrez aurre. Ni ere nervioso agartzen ari naiz, hemen tensioa dago. Badago tensioa edo ez dago? Bai. Vale. Pakoitza bere lekura. Eseri zuen tokietan, favorez. Pakea behar dut. Txurru! Nola onartzen da erronka bat, nola onartzen da pustu bat, gero galtzeko? Nik aurretik ja... Claro, ez, baina aukera asko zitxun Aitorrek irabazteko, baina azkenean nire jarrera beti ez dakite, positiboa eta gitxienez alegintzia. Eta erronka zalea, tio. Hoi da, eta azkenean, galtzen baduzu, baina gitxienez jarrera aukitia hori. Azkenean nik uste bizitza, asko lagundu ostera, da beti ora. Jarrera positiboa aukitia, da naiz eta galdu, baina gitxienez saiatzia. Trampak egiten, ez? Hori da hori egiten, Nami. Ni pentsetan saiatu trampak egiten. Aitzolek beti pentsetan do zerbait. Orain Aitorri galetuko diot. Bai. Esan favorez egia. Indarrik egin zenuen? Nekizton ondo pasaron. Alde batetik es un tramposo. Ala! Zijoan beraka eta esko moitzen. Eta gero eskua bertatzen. Ikusten un tomatea bezala gorri nani desko jodatzen. Hala ere, esango dizuet momentuz asuntoa honela dagoela. Aitorrek bat, Txurruk 0. Baina eske,
Gero etorri zen Txurru, eta beste erronka bat, beste apustu bat proposatu zion. Igerian egitea. Nork irabaziko ote du? Bilabonako pelotariak edo Mailabiako surfistak. When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown. We could Gauza bat, Aitor, zer! Gero, zuk pultsu erazte ostezu. Gero, tratatzen zut, hemen ara, igeri eta vuelta. Vale, ingo deu. Eta iraztunak, iraztu. Bai, iraztenak irazitu, Eta galtzen baldin badot, zure morroia izango ez dugu zuan. Vale. Hola! Hola! Vale, Jule! Gauta, Bea, Txurru, hildeko zu aukerea! Demostretako izen zare! Apa, Aitor! Venga, Txurru! Venga, a tope! Venga, bat! Bi! Ja! Va, Txurru! Venga, Aitor, animo, Aitor! Venga, Aitor! Venga, Txurru! Erdia. Largo bat egin duzue, luze bat eginda, Txurru gutxigatik, baina aurretikoaz. Bai. Ezta? Esan erresa, Kalkulatzen. A ber, zein da zezkan, pixka datzetikan behiratzen, a ber nola zijoan. Taktika. Kakain da, atzetik. Taktikak ere bat zeuden, Estrategia, a ber. Nik uste bastante ondo moldatu guztela, a ber. Atzetikan pixka behiratu, eta... Ze, klaro, zu ikusi zaitugu momentuz behintzat lehendabiziko luzea bukatutakoan oraindik atzetik. Handik asko falta da. Horna, aurkari azterti bat utz ja, Bat utz, venga, Txurru, atletikek zenbet errege kopa irabaziko zauzen, deskansoan irabaziko bazan partidu. Hau da biazoako... Luzera krolasterketa. Aitor, egurra gero. Aitor eta Txurru. Beste erdia falta zaigu, bigarren luzea. Mailabiako surflaria, Bilaunako pelotaria, ze pasako tela. ¡Venga, Txurru, venga! ¡Venga, Aitor! ¡Venga, Aitor, a tope! Eta bitxu naiz, eta ikusita ongi atuela deskansatzen dugu, no? Esan dut gau janeria da. ¡Apa, Aitor! ¡Egurre, pelotari, egurre! ¡Txurru, no me jodas, hostia! Honen morroi izateko guztaka! Bizkorra gira, zinaz. Hori alazu, plan hausan resistentzia gaixa. Txurru, ze! Bazetorrek! Venga, Aitorrek! Apa, Aitor! Venga, Aitor, ánimo! Venga, Aitor! Na, hostia, venga, ánimo! Ezin du, ezin du, ezin du. Venga, Aitor! Ánimo, Aitor, venga! Azilitatu, venga! Txurru! Gehiagitxe itezula, tío! No me jodas. ¡Churru! ¡Qué cristo, baño! Joder, Txurru, ez aspertu galtzen beti, Conquistador, no sé qué, conquistador de mujeres, baina bestela gutxi, Bi, osea, nika, edunaz dena ara, hori bai, Sí, baina gauza zer joan eta torri, Berri un misbrinda gorra, favorez. Nere morroi ezea. Zuk esan dezu? Azte buru osoa, Pilla boneta! Esan dago betu. ¡Puta! ¡Zasca! ¿Cómo me gusta? ¡Zasca! ¿Cómo la gozo?
Hori da, resistentzia izakalako, nina asmatu esprin nahi. Oin ondorioa jasan bidia, osea, que nik esan jo. Gatzen bai joan, bere morroia izan zela, azte buru zuan. Da... Bere morroia. Da, bere morroia izan una, zorratar, jauna. Morro berria, Oraia bai, gauzak argi eta garbi. Aitorrek bi, Txurruk zero patatero. Hori bai, hori bai. Eta begira, zer diren gauzak. Parizon izan zen, a ver, onartu. Errepasoa egiten jarrita, Txurru, surfean, nahiko patxa lortan utziko dugu. Pulsoan gaizki, igerian okerrago. Tala ere taldeko jatorra nahizu. Hori da. Baina, a ver, hori dako, a ver, hasi ginen, nik hasi gintzen, ba, ikusi gero larguak amaitxuta gero, ikusi nahen oso fuerta zinintzala. Geixei. Da, bera hasi zan, lasai, da, horre, eldu ginen beste aldera. Bate eritxi ginen da. Zuri beak desafiatzia galtzia, bueno, baina zu desafio da, baina galdu, hori ja Txurru. Hona izan zen, be arro jarra izan, iraziko zulakoan errexin, Aitor, jokatzen no seketa, to flipao no seketa, palitza agatu zuen. Egin zenun hori, Gainera, lehenako egin zenun. Gauzak ondo eta garbi esaten hasita, hori da benetako paliza. Ala! 20 metro bretik. Ostras, 20 marretik 20 atera bat imazio zizun. Txurru. Azkeneko largo erdia, eske pasa nun, ja, patu egeira, lasai, jendei saludatzen, hola. Atzea bidatu. Sufritzen nago, ni naiz oso erronka salia, ikusten dut bila gaur Dani hemen geldik. Sufritzen nago. Aitorrekin pulso batean ze egingo zenukezuk? Ba, pultzuan ez dakit, baina igeri behintzat, bueno, doblatu iten dio. Bueno, guk hemen pizina txikixamarra daukagu aukeran beraz beste baterako apuntatuta. Hori bai! Bita huts, gogoratu asunton ala dagoen, baina denak alduta ikusten dugunean, Txurru, eta benetan ondoratuta gaudenean, nonbaitetik ateratzen dira indarrak. Eta honek Txurruk atera zituen. Kamomila Victim, alde batetik, bestetik melokotoien jabea, aurrez aurre benetako apustu batean. Ea nork gehiago ligatu. Eske hori da. Neto Aitor bakarrik, da ia nor ligatzen da. Vale. Onartu tiro bai. Hori da hirugarren apostua. Como no gane eso ya me cago en Dios. Retírate ya, Churru. Retírate. I'm sexy and I know it. Apustu hau oraindik egiteko dago, ezta? Enara zuri ze iruditu, apustu klase hau egitea eta besteak onartzea. Bai, ikusiko duten, itxorakeri bat eritute, baina... Txurru nire izan zen, Baina zuk, bai ez esan. Ez dago zentzui, baina, bueno, egiten nahi dut. Badaukagu datarik edo fetxarik edo jarrita? Ba, aurrengo asteburuen... Pixkat itxo marko, bandikan ez, Bueno... Zeri da, entrenatzen edo? Ez que errexe egin, berez ez den erridikulo nutzi gaixoa. Bueno, apustu desafio ondan, Julen, noren alde? Churro. Venga, a muerte, Churrokin. A muerte. Irutik bat olatz irabaziko aldigu, mutilak, Irazi erkoekin. Ez da izan pentsatu, baina nik esan un aurrekoan, konfiantza, oaindikan hor do, baina, a ber ba. Ni galdera tekniko bat, kamomila erabiltzea ez da dopina edo. Hori ja zuen arteko rolloa izango da, hori erabakitzea. Amaia, lehen da biziko bi erronkak ikusi ditugu, bi apustuak. Hirugarrena falta zaigu. Ama, hontan ez alin hori erabiltzen, ja, ridikulo total. Resistentzia, aukezun behintzat enamoratzeko. Ze fisiko ikusi zaizu, Alaren nik uste, atzo Maitek esan zuen, Aitor guapago dala Txurru baino, orduan fiziko gila Aitorrek uste puntua gehiago dakala. Ez da izainin kontra. Nik uste bai Aitorrek irabaziko la, gaine. Baina, bueno, Txurru ja enamoratzeko labia gehiago dakat, orduan ez da. Bueno. Aitorrek bai.